eginiko irudia eskaintzen didazunean zugan sinisteak zer balio du. Azaleko adierazpenez burutu duzun munduarentzat nere onespena jasotzeak zer balio du. Beharrik ez duen izadia une oroz berriki loratzen denean erdizkan bizitzera behartzen duen sinesten ariketak zer balio du, zer balio du. Oizko ereduen eskutik gozaina alduz berdurraren gauean ospakizun bat baino etzarenean kandelan pizteak zer balio du, zer balio du. Azaleko adierazpenez burutu duzun munduarentzat nere onespena jasotzeak zer balio du. Beharrik ez duen izadia une oroz berriki loratzen denean erdizkan bizitzera behartzen duen sinesten ariketak zer balio du, zer balio du.